tortura hasteko bere egia kaleratzen, ateratzen, instituzioak hainbat hamarkadetan isilpean ibili izan dira kontu honekin, beste aldera begiratu izan dute eta ikuste dugu badela garaia hasteko jorratzen lana. Nafar jendartea eta instituzioak onartu behar dute gertatutakoa. Horren harira etorriko da reparazioa, zengu reparazioa ez dugu planteatzen mendeku bezala. Baina bai jakin hasi behar zaio gizartari gertze gertatu izan den urte horietan zehar, eta horrekin abiatuko gara impunitatearekin amaitzeko. Ez? Impunitatea isiltasuna da ere, ez da bakarri egun horietan komisaldegietan gertatutakoa, baizik eta horren ostean baitatutako sufrimendua impunitatea da ere. Eta isiltasun horrekin amaitu behar dugu behingoz benetako ikerketa bat, independente eta profesional bat eginez. Erran genuen argi eta garbi lan potolo izango zela, sakona, luzea, oraindik asko dago egiteke, eta gaur egun ditugun kontabilizatutak kasuak, torturaren kasua dira gutxi gora behatzireun eta larrogeita marringuru eta sortzireun eta hogeita bi pertsona torturatua. Bai? Tamalez, kopuru hori igotzen joanen da poliki-poliki auzolan hau garatzen den bitartean. Ez. Eta ekainari begira, deialdia egingo diogu Nafar jendarteari mobilizazioa, egingo den mobilizazioan, baluartetik, hartzaldeko sitarditan abiatuko den manifestazioari, babesa jaso alizateko zen, ikustet, garrantzitsua dela guretzako ere bai, jendearen babesa sentitzea kalean, ez? Horrez.